Bueno, gaur botako da guztiz fundigan. Bueno, ez, bai, gaur hasiko da, bueno, hasi da ja botaten, baina, bueno, irango dau beste, igual 15 egun bai, ez hasiko diez atzeko partetik, eta, bueno, astero jongo diez kentzen, bueno, pabelloi guztire, eta gero azkeneko egunetako itxiko da bie aurreko partie. Mazpekalea emoten dauen horma hori, fatxada hori, azkeneko itxiko da bie, eta, bueno, ikuste dut 15-20 egun barru, ja azkenengo txampa hasiko dela, eta mazpekaleko fatxada hori be kenduko da biela. Botatziek berak eukingo dau beran zailtasun eta beran zera, gero ze prozesu izaten da fundizinoko lurre ondo ipinteko? Bai, gauz, hemen, logikamente, aktibidade empresarial, potolo bat egon da, fundizio bat, eta behin botata, behin perimetroa ero, garbi edukitaro, hasiko diez deskontaminazio lanetan. Solairue, deskontaminazio enbida, hori prozesu nahiko luzie izango da. Segurenik jungo gara urte betera, ero urte beter dira. Lurra altzau eta... Bai, hori lurra altzau bida, enbida kata batzuk enbidiez, leku batzutan hori prozesu hori dau ja arautute dau, eta ja proiektu, deskontaminazioko proiektu ja dau Eusko Jaurlaritzan sartute, euren baimena ero badeko, izango da, han epiten dagoena jarraitu, eta lur guztize begitu bida, eta garbitu, eta bialdu, bertedero espezial batzutara, eta hori deskontaminazio lanak. Eta urte betien hori amaitzute hoti espero da? Bueno, urte beterdi, a ber, plazuek emotiek beti agatza eta normalmente beti erratzen zara. Nahi eta guk nahi da lehen bailen eitxe, baina batzutan ez da den erraza, eta jurutan bertan gauza errazak ez dauz. Eraiki behar dugu lur kontaminutuetan, ez da? Azken finean, hemen bedau, beste leku batzutan beberdin. Hori bere kamino jarraituko dau, hori deskontaminazio lanak. Bestalde, paraleloki ero, guk administrazio mailan, ayuntamentu mailan, jarraitu behar dugu hirigintza tresnak lantzen bebai, hor Junta de Concertación delakoa eratu da, jabien artien, lur sektoren jabien artien. Junta horrek enbida bena da, reparzelazio proiektu egin aurkeztu eta onartu, eta gero urbanizazio proiektu egin aurkeztu eta onartu. Eta hori, paralelamente paraleloki jongo da deskontaminazio lanekin. Eta, hoxe, eta gero ja hori, urte bat, bi urte barru, eta epe bat olako, epea jartzeko azteko urbanizazio lanetan, eta eraikitzen lanetan ez da.